Sona Amairu, Malko. Hartu. Ups. Arazoak. Jarraitzuko. Barkatu. Zuzenekoaren. Barkatu. Segianen. Kobraudu. Eta me mojo. Bota kopuru bat. 50 eurotik 800 eurotara. Osea, abanikoa... 50 eurokin argi dago, dirua galtzen urteten duzula. Hori ez da baina batzutan erabaki hori behartu du, ze gura gemen leku horreian jo, bai guraldetik hartu duen hori erabakixa edo da, herrixan antolaketan dian kontzertutara fatia, alik eta ingurukoa disko geixen erostia, osea, dirua zuzenian emutia taldiari eta esolako plataformetatik igual xentimo bat bez dagoela emuten reproduzio batek. Ibernatzean eguzkampo lekua soberan dagoela txikia sentitzen naizela beti bestean perimetroetan marraztuz segurtasun neurri zorrotzenak gehiegi gerturatzea salto itea inorez denean naizito ataxia emozional batean handia ikusten dutena beti erortzean eskuetan ekarri duzu bularrean sorbaldetan isilean eraman duzu lekuz kanpo sentitzea bizkarrean sartu dituzun labanaka loreak noiz behinka zerbait sentitzen duzu gauean ilunetan batean bi behar izan auletan hil zorian den hori utopiaren batean galdu nintzen aspaldi bihotza esku artean intzirik adabe ahoa beti duzu prest baina noiz belari zure hormetan zintzilik gara biazal gehigarri intzirik azuk eronik gauero zinegin egarri hipnosiaren eragileak direla baki aldatu dira mugak eta orain dena zilegi eskuetan ekarri duzu bularrean sorbaldetan isilean eraman duzu lekuz kanpo sentitzea bizkarrean sartu dituzun labanak ta loreak noiz behinka zerbait sentitzen duzu gauean ilunetan ibernatzean eguz kanpo lekua soberan dagoela txikia sentitzen naizela beti Sona, musika maite dugun ondako. Sona berezi bat, leku berezi baten eta talde berezi batekin. Danbakaren xigarren edizio irabazi zaben, oinatiko Malko taldea duko, gorkuan protagonista.
Ondo etorri, Eskerrik asko. Ze moduz, Anje, ze moduz, Maili, ze moduz aurkitzen gare? Gaurko sona berezi honetarako prest, gogotxu? Bai, gogotxu. Inosun sarrera horrekin ja, beste puztutasun batekin. Baina ondo egonga azte gure hau Durangon, azokan, gure estandian, oinatiko beste talde batzukin, eta oso ondo. Kenian kantza egiten da, baina ondo onga. Azken eguna, apur bate gogotxu, apur bate deskantzu hartzeko, da, Maili? Bai, egisa da. Osa, findian ibili gara bueltaka, ensaioa, gero ona etorri, baina bueno, oso pozik gauz. Oinatiko lau taldek, inozue bat, estan bat erosteko, zentzu okerra, hiru handiak, letagin eta zuek. Zela izan da, zelatik hartu duzu estan bat, propio? Hori da. Danaz izan eltziako zaizoi beleko elkartetik. Azkenian guk aurreko urtean musika zuzenenekin neukigeben estandien gure zedia, baina aurten pentsaien jarreginan, lokalien daku, kriston talde pila bat, danak dakoina, o geixenak mintza dakoina, CD bat kalertuta, o kantu batzuk, o EP bat, o material bat, azken finean. Eta pentsaiekun oso ideia hona izango zala, danon artien stand bat ikia, azkenian taldiak gauz horieko eta materialak badau stand bat kubriteko, eta pentsaiekun oso ideia politia izango zala, danon artien injarrak batu eta stand bat sortzia. Eta hortik hasi izan gutxi gora bera ideia, gero hasi ginen gure lagunai talde eta idazten, eta apunto dienak apunto dia, eta datorren urtean gehiago apunte jendian. Bai, ez, hemendik iko dugu deixa, ez da? Oinatiko taldi urren urtera begira batzeko, ez da? Hori da. Ederto, Min Mugak diskua, danbakari esker grabatu dozuena, Maili, zuretako balderia, diskuan izenburutik hasiko nazelako, zeratik izenburu hori? Apur bat, idazten hasi nintzen, hori neukalako presiñoa danbaka irabazi dut, disko bat idatzi diot. Presiño puntua, bai, ez? Irabazi izanak disko bat grabatzereko behartze hori bada presiño puntu hori. Bai, hori da, eta hoxe, neben gura normalian kantuak idazten dut beste pertsona baten inguruan, eta neben gura bez sentikia hori biharra baneukan kantuak idazteko, ze diskoa grabau bigeben, derrigortuta gauzen, eta gure noen apur bat hori, derrigortze edo alde, igual negatiboa izan aldana espresiño hori idazteko, eta alde batera jare, eta apur bat nire esperientziatan eta oinarritu idazteko, eta Min Mugak, politia pentsaien jaten, eta gero formian munotzan kontzeptuari, eta gutxi gora bera esatia gura dauena edo, hola, labur. Bai, izango zen hori, bidai bat minaren mugaraino ez, sentitzen dozunean ja ezin jozuna min geixa hau jasan, eta hori, muga horren inguruan ikan dago berba. Mugaraino heldu gara orduan, idazterak orduan. Sortzia bestiz osatutakoa, baina badakit bai, hori letrei dago izenez, baina komposizio aldetik egiteko moduak aldatu dituzuela. Seguruenik, konta iguzu, ezin izentan aldatzeko modua, orain arte zela komposatu duzuen, eta disko berri hau zela sortu duzuen. Bai. Nik uste diferentzia bastante ondixia izan dela. Lehenengo diskuan danak bintzazien maien kantuak, eta gukin geona da version hau, talde baten formatuan joteko, eta akusti gukin biharren elektrikoekin eta distorsioekin eta joteko. Eta ingoan hori hartu. Ups! Arazoak. Jaraitxuko. Barkatu. Zuzenekoaren. Barkatu. Segi, bota. Hori, bigarren zediakin ninula buelta erdimon ideia horreri, eta azkenin ninuna, igual, ideia presentau, igual, imagino neri okurrekin xat ideia bat, grabaiten do zatitxo bat, edo kantu bat, zorik, eta gero presentau ginen, bale, nidakot, hau. Gero, hau aldu hau guztain xaku, ez, moldatu jendu. Eta hola segura daku 8 kantu, igual, ez dia aurrekoan moan beste, ez dia 10 kantu, baina dia 8 kantu dano gauzela gustora, eta 8 kantu aldunak esan onak diala, gure ikuspuntutik bintzat. Eta azkenen gatu gara, produktu batekin, hori gube gauzen oso gustora, zuzenia joteko ondo pasaukuna eta gustora jokuna, eta ikuslientzako izango dela aurreko CD-ekin alderatuta beste esperientzia bat. Osa, kanto geixau landuta, ahots geixau, gitarrak hori akorde politiagoak, sekuentzia honak, bate isabe, basua dana landuta, orokorrian. Ados. Eta letre dago gizionez, Maik protagonismoa euneko euneen, erabateko eduketzu, zuk agintzen dozu mesuari dago gizionez. Bai, beti urten da bastante natural. Nik idazten ebela, eurak lokalian egon eta riff bat ez dakiz, eta nik gainetik melodixa batin, eta letria idatzi
papel zati baten, eta bai, naturalki urten da nik idaztia kantu. Ba, hori, eske beste da nobe ez oso trebiak letrak idazten. Muga puntuak da hor, ez da? Bai, hori da, ni igual instrumentalakin trebi esango nez, baina gero letria jarri da, ufa, bai. Ados, eta eskertzen dugu gainera, letretan zurekin egon izen garenean, reportaje baten eskatu gutzelako Mailiri, abesti fatia por bat abesti bakoitzaren mesua, eskertzen da, hor irakurtzeko moduan beha badau reportajean, zuretako hori ariketa gogorra izango zan, ez? Eskatze jatzunien abesti bakoitzaren mesua edo apur bat helburua zendan hori plazaratzea zabaltzea, ez terrez izango edo? Ez, etxat asko guztaien oso kantu intimoak dira, ez dut berbaiten gauza orokorran inguruan, nire gauzak dira, eta etxa guztaien bez, entzuliari baldintzaketia beak ulertzen dauena kantuan, eta aparte, gauza pertsonalak dira, eta bialde nostasunean, neguen papelakin borrau, hau idatzi ez dakize, eta... Letrak bera baino gehiago kostagatu hori gazti igual akaso, ez da? Seguro. Ados, baina, abestixa entzuliak bukatu deixela. Hori da, bai. 2026 begira, aurkezpen birari dago kixonez geltokiren bat nabarmenduko ginuke. Bai, pitxinka goiaz, datak eta lotzen, baina gure gen diskua tarata, goiaz, taldia sortu zanetik, kontzertuak emuten gelditu barik, eta diskua atarateko biharrabe euenez, jarraitu indu hor, eta orduan igual urte hasiera bat honetan gutxienez laseixo bibiltia guru, orduan udara begira bagaitz gauzatxuak lotzen. Oso ondo. Durangoko azokan sona berezi bate ari gara grabatzen, zera zuen dago Durangoko azoka? Netako aurreko urte arte bintzako oso surrealista bazen, urtero nahi bine esaten, guro Durangoko azokara fan, niretako aurreko urtia zen, lehenengo aldixat horren nintzen Durangoko azokara, bai estandien eta bai ikusle maura betja. Netako oso barrixa. Eta sartuta hola ikustia, pabedi baldana beteta, dana disko pila bat eta liburu pio, nire behien hola apurra flipaitzen. Bai, eta oso posgarrixa ikustia euskal kulturan hainbestea gauza da hainbeste musika dagoela, eta nahi asko posten dozta. Eta gero estandien otia, handukan gehiago. Zuzeneko harreman hori, entzuliakin, batetik, eta importantia dalako, diskuak basabiltzi esaltzen? Bai, apurka, badiaz, saltzen. Egisa gero da CD erosten dagoenak, igual eukiko gola kolekzionatieko, ez da gola zuzinen bertatik entzungo. Orduan, hori gero ia sartzen ga asunto danien, gaur egun ez dira CD-ken beze saltzen, baina hori beste konversazioa da. Baina CD atorta erosten dana, atorten da, saldo egin dozku, eta... Bai. Ados, eta feedback aldetik, harrera aldetik, zen moduzko erantzuna jaso dozue, zuen musika sale, edo hain gertukoak ez dienak be, esan dut zuen, guztau jakien min mugak diskoa? Bai, berbain jotenak, ez dut etorriko dian nire. Baina... Ez dut esan hori, ez. Momentuz, ni jaso duten feedbacka bastante ona da. Eta danak aipaketan dozkue, guk pentsaien gebena ez, eldutasuna notaiken dala, oso detaiak oso zainjuta dauzela, eta entzutia guk pentsaien duna beste pertsona batetik, ondo dago. Bai. Ederto. Hori da. Soinuari garantzia berezia emuten dotzagu sonan, badakit, zoe gainera egiteko moduetan aldatu dozuelako beste soinu baten bila fansariela, gustora zase soinu honetan, edo beste ozeano batzu bilatzeko asmoa badaukotzue. Hau da gaur egungo Malkoren soinua, edo etorkizunean auskalo. Galdera ona. Oingoz nik uste bastante gustora gozela soinuakin. Aurreko diskokin konparauta, geukan dana zikintxu haua edo zela bai esateko, eta engoan dana garbixo da, dana beto ulerketan da. Oingoz soinu honekin gatuko gara. Gero etorkizunien gure guztabe aldaketan fango dia, eta hor behia ikusin miako da. Ze ingun o ze ez, baina ingoz hola xe mantenduko da. Bai, ez nahikua heldu da adostasun batera, nahikua kostatu adostasun batera eltzia ontxe dana. Hori da, bai. Malkoren katxea, zein da? Da oso aldakorra. Vale. Hortik azteko, bai, hasiera batetik komentau geben lekuan arabera, moldatu ingo gebela gure katxia. Egisa da, hau esan biharra du musikia oso garestixa da. Eta
Zuzentzule jakin deixiela, ez da? Bai, osea, azten baldin magara kontaitzen. Zenbat diru gaztaudun, bakarrik, hori ekipua, osea, izaten, hobeto lokaleko materiala be, hobie izaten, gero, hube ez da kontaitzen, baina kotxian, kontzertutara fatia, osea, diru pila da. Eta egisa moldaketan garela egoeran arabera, ez da iguala, gaztetxe baten jotia, edo jai batzutan udaletxean aldetik. Askotan jaso dugun erantzuna, izan da, hoxe, egisa da. Hori, egisa da. Eta orduan, kobrau du, eta me mojo. Bota kopuru bat. 50 eurotik, 800 eurotara. Osea, abanikoa... 50 eurokin argi dago, dirua galtzen urtaten dozuna. Baina batzutan erabaki hori behartu du, ze gure gemen leku horreitan jo, eta edo lagunak organizadoilako kontzertua, edo dana dalakoa, eta araño fan, jakin ja, dirua galduko gebela, baina konsienteki hartu duen erabakixa izan da, eta oso posik horrekin. Eta horrela jarraitzeko asmoekin. Hor ulertzen dut, askotan katxe kontuak eta manaierrek eta lotzen dituztela, zuek baukotzue, manaierrik, zuen kaburtzen dozu dana, eta aldien artean ulertzen dut, lanak banatuaz, edo? Hori da, bai. Zela itxen dozu, horrek lan nekesak izaten die, eta gauza asko inbierra, zela banatzea itxu lanak. Azteko, Ander geruaten dugu kontuak, da? Makina bat, diruzaina, Ander. Gero izura beti biltzen da, izurako zondo egiten dugu berba, eta kontzertuak lotzen, relaciones públicas. Harreman publikoak, zondo. Eta gero, adibidez, diskua grabaiten ibili garenian eta aritzekin berbaiten ebenak eixen bat zuzina nolako gauzak lotzeko. Eta gero, agirre ibili dela oin merchandisinakin gora eta bera. Pero sare sozialetan beste beremate biliko da. Bai, nera naia. Uruguaien dau, baina... Telematiko gira. Malko esarielako zuen bosto bakarrik. Zentu usatzen duzu, zentu gaipatuko zen itxuzkete, musika taldetik aparte, malko osatzen da bien laguntzaile, teknikari, dana dalako horrek, zentzu die? Nera naia, bai. Estudio baita, Ander beste teknikarixa. Eta David bai. David eri esker lortu du diseño dana, lehenengo diskuana, bigarrena, merch dana. Hori da. Oingoan be Izarmendiolak lagundu duzku bideokliperako estilismo dana eta egiten. Bost bakarrik ez gara. Eta seguro jente asko astu inxakula. Mehalako proiektu batek behar ditxuelako bidelagunak, eta behar ditxuelako ez da... Hori da. Ezinbesteko bidelagunak. Ederto, bueno, Durangoko azokako zona berezi honetan, zuzenekoak behai presentzia ikuiko dau, badaki gainera prestatu dozuela zuzeneko berezi bat, ez da? Propio, ekar esan geike zonarako prestatu dozuela zuzenekoa edo? Bai. Hori guretzako hori bat. Hori bat. Hori da. Teguzu, ze prestatu dozu edo? Bi kantu joku. Lehenengoak iningu mashup estiloko bat, bat izango da diskoko kantua, lekuzkampo, eta gero tartien sartuko grabau bestunin kantu bat, oso ondo enkajatzen da, eta erabaki du hor sartzia. Primizian, hori da. Hori badabe bai. Hori da. Ederto. Eta gero bigarrena joku lehenengo CD-ko kantu bat, bigarren pertsona bisak akustikoan. Azken aldixen famatu egin den, edo bintzat protagonismo hartu da engaixetako bat bada, musikariak palestinarekin ekimena, aldarrikapenaz ez da, Spotify-tik irteteko, bakitzeuek minmuak diskua Spotify-ra igo dozuela, ez dakit aldez aurretik erabakiren babazokotzuen, ze iritzi daukotzuen ekimenaren inguruan, beste erabakire matetorkizunera begira hartuko dozuen edo ez, bakit ez dela galdera erreza. Gai konflikaua. Bai, bada bastante gai delikaua. Eta, egixe esan guk, taldian bada komentau izan duen gauza bat, bastante komentatzen du gaur egun be. Eta egixe esan gu justo grabeiten gehitzen nian hasi izan boikotan asunto hori dana, eta guri iztozku bape denpora honien arrapa. Azkenien gube diskoa kaleratu inbiageben, eta guretako izango zen kriston sakrifizioa Spotify moko plataforma masibo baten ez jartia. Ze kontun hartuta Spotify erabiltzen dela, bai kirolde gixen, bai tabernan. Leku danetan. Pentsatzen den leku danetan, zorion ez zoritxarrez hor dago. Eta azkenien hori beda guk albidetu duen gauza bat. Segure telefonan be Spotify daku, ordan horien be bai. Oso zaila da. Bai, oso zaila, eta guri gaur egun begoal zaila jinxaku boikot horri aurre ikia.
Bai, ez hain justu gainera zeuendako diskoaren aurkezpena bertan momentu bertan errapauza eta esan bueno, horrengo ze Spotifyra igoko dugu, izan ulertzen dutelako, Malkoren entzuleen 90% bertan egongo dala, ez da. Komplikatua. Gure aldetik adibidez, pertsona, entzule moguan, bai, hartu duen erabaki, beti izan gara olakoak ez, baina orokorrian plataforma digitalak ekarten dauen kalte danak musikoan dako, ez du dirurik irabazten hortik SB, ikusgarritasuna zieso, baina bai gure aldetik hartu duen hori erabakisa edo da, herrixean antolaketan dian kontzertutara fatia, alik eta ingurukoa disko geixen erostia, dirua zuzenian emutia taldiari eta ez olako plataformetatik igual xentimo bat bez dagoela emuten reproduzio batek. Orduan, autu hori hartu du, baina egisa da oso gai komplikago dela eta bixe. Bai, ados, argi dago. Herrixa ipatu dozu mai eta gureko nuke berezio entxe oinati azpimarratu, zer ari da gertatzen oinatin? Musikari dago gizonez. Asko eta askotarikuak dien taldiak. Hola bizi dozu ez? Bai. Arro ongo zaria, ala? Oso. Bai, guztiz. Hau erreportain me komenten izan apur bat. Baina honen erru haundixena odana, eltziak dako. Ze gure inguruan mintzat, eltzia mouko lekuik, ez du asko ikusten. Eta gixe da kriston privilegioa dela. Jo, dakotzu herrixen bertan lokalak, dauzela insonorizauta, hola, onduan, eta dakotzu talde pila bat, seguro ezautuko zula jentia hor, eta danak launketako dauz. Horreatik bebai hartu ben hori, eikiana, azokana eta apur bat gure artien be sare hori injarketako, guri pasauxakun adibidez, hasi berrixak inanean materialik ez geukan ensaia iteko. Eta geukan sare horretan edo, lortu geben nire aitan Emilia moduk jaretia materiala, leta ginen jaretia, zerbait apurtu eskero, eta guru hori bebai injarketia eta gure artean harremanako beketia, uste danondako zerbait positiboa dela, eta bixe. Bai, hor bat dau, ez? Lehen gai bat, salda bat horrezegun artien batzeko, gaina okerrez banabiz zukena taldearekin partekatzen duzu erokala, entzun gilun, zukena eta Malkoren arteko kontu batzuk, ez dakitela horrik aipatzekoak dien edo ez, esango nuke, izen be, zukenaren eta Malkoren arteko harremana oso ona da. Eta hori argi geratu deixela. Hori da. Ez eskinion lokalien gauz, gaizki eroten bata lokalien eroten bata, asunto eskasa. Oso eskasa. Bai. Baina gure laguna dira, azkenian. Bai. De hecho, Eurepe indozu, ez da? Kontzertu bereziren bat, gogoen dauket antixena gaztetxien emun zinutela, zeuen aurreko diskoaren azken kontzertua, eta horre onzan, zeuen arteko kolaborazioak. Gero gaztelekuan be eurak joe beinean, be berdina, eta hori guztako esakun injarketia seguka dibidez zukenakin oso harreman estua daku, Emilia modukin, letaginekin, baina dauz talde batzuk ondiok, igual ez garenak hainbeste gerturatu, hori adin desberdinetakoa garelako edo danalakoa, eta gertutasun hori eukitia nik uste dut dan hori lagunduko eskula, favoreren bat gurabu edo kolaborazioak iteko edo eta bai. Ondo. Da, zorioneko eta jarraitzu deixela olaxe izen be, gainera, ez da estilo bakar, estilo asko, baina estilo askotarikoek akaso beste garai baten igual oinatin oikoak esiena, badauelako pop estiloa bai entzuten da, eta hori posteko ez, hori hola biziko dozue. Badaukete, galderatxoa beste solan be egin izen dugulako, badau, ez da, FOMOa eta soldautaren kultura, aipatzen zoztezun gainera maio gogoen dauket, zuek oinatin jotia, oso erreza dala, zuek oinatin etxien, seguramente gaztelekua beti ingo dozue, baina uste dozue gaur egun, badauela, ez dakit izarte, urte betera etorretako kontzertu bat iragarri eta hor egon behar izate hori, zela baloratzen dozue hoxe? Bueno, es que dakota inbeste gau izan zatiko lehen inguruan. Bota, zurea daitza. Adibidez, bai pasauxaku, oin gaztelekuan jobiula, eta ikusi aldula zenbat zarrera diazen salduta, noizian behin sartzen garela ikustera. Eta horren inguruan hausnarketa bat inja, ze gaizki, Ze gaizki, osea, frakaso bada ez bubeteten gaztelekua. Ez, osea, igual,
ez dakit, 100 pertsona baldin badiaz, 100 pertsona fandia, eta 100 pertsona ez da pape gutxi, eta 100 pertsona hor dauz, oza, errespetua merezi dago 100 pertsona horraik, ez? Ez bozu, oza, laure 100 pertsona familia, ez dakit, eta... Gero, bueno, esango nuen gauza asko, Bota, Maile, bota. Baina, pentsainxat oso arriskutsua sortzen da bilena, bueno, Euskal Panoraman edo mundu mailan, baina hori, goiaz ez dakin noraino X pertsonan kontzertua ikustera, baina zure herriko gaztetxean dau burrundamuko egitarau anitza, ez dau, isa SB balixo sarreria erostia, eta hori kostau hilentxaku. 3 euro pagaitia kontzertu bateatik, gure adineko jentia, kostau hilentxaku. Baina gero dator ez dakizein, eta noia Bartzelonaraino, igual, gazteien dela 400 pago findian, eta hori etxat kostaien. Igual ez dutela entzun bezilen talde hori, ez? Orduan, pentsai esat, honek dirua zeineri emuten xau, ze guri gutxien ez. Orduan... Ona eusnarketia, Anje? Bai, iritzi iguala dakot. Iritzi iguala partekak handat. Eta gaixen bat azpimarratuko nahen maiek esan dagoena hori, herrixen kontzerte hon eta sarreria 5 euro. 5 euro asko da. 5 euro zela ordainu bio, 5 euro. 5 euro pikaina dia. En fin, bai. Baina, gero jentiek azkenien gura gona ingo, eta bakoitzak ikusiko zein, zez, baina bada hausnarketara eroten dauen gai bat. Eta hausnarketien merezi dauen gai bat baita. Ados, gogoen dauket, eta ikusle barik jote horrean, San Agustinen josin duten azpitxin kontzertu bat, bertan, zenitarteku eza parte, listo. Ez da inorre egon zanik, zelakoak diolako kontzertuak emutia, Mai? Arrarua da, oza, ez baldin mago inor da bakarri dau, tabernakoa, arrarua da, baina esan nebena elkarrizketan, oza, errespetua merezi dago hor dauen azuri entzuten, edo egitara hori prestatu dauen pertsonari. Egisa da, entzule moguan, ontxe bertan komentau duna, ostra, zure herrixan baldin mauz kontzertuak fan ikustera, fan txosnara konsumitera, ez? Baina gogorra da, beste aldian egotia, ze gainera hori, ikusten dozu Instagramian, sold out, ez dakiz zeinekin jau 5 kontzertu beka bete dau 10 aldiz, eta nik joten dozan esagon nagustinen, azpeitiko jendia. Bai, ez da, seguro aretua dela, eta hor kontzertu alditza tekniko honen eran, baina inora aurrean. Ze utxune, ez da? Bai, baina igual jobi oso. Igual bajonia sartuko esatzu, baina kontzertu igual jobi oso. Eskerrik asko Anje, eskerrik asko Maili, eta zuzeneko ekin goiez. Eskerrik asko.
zondo